Arratsaldeon guztioi, eta bagera eta buktigiren izenean ongi etorri eta mila esker etortzeagatik. Gaur, Eider Rodriguezen urtebetetze festa argitaratu dugu buktegin. Edizioa elebiduna da, euskaraz eta ingelesez. Azala Ramon Zabalegik prestatu du, eta bideo elkarrizketa eta audio bat ere eskaintzen dizkizuegu buktegi.eusen. Bilduman 3 ipuin daude, urtebetetze festa bera, kapitalismoa eta 3. oparia. Eta gaur, dakizuen bezala, Leire Palaziozek urtebetetze festa irakurriko digu 3 zatitan. Etenaldietan Eiderri galdera batzuk egingo dizkiot, eta bukaeran zuen txanda izango da galderak egiteko, beraz galderak prestatu mesedez. Eider, Leirek ekin baino lehen zerbait esan nahi duzu? Ipuina aurkeztu nahi diguzu edo besterik gabe hasiko gera? Besterik gabe hasiko nintzateke, mila esker etortzagatik baukazute adore pixka bat, egiten duen eguraldi zoragarriarekin hemen sartzeko. Beraz, oso eskertuta nagoela, ez dutola. Bagoaz. Izadik, kirolen bat egin behar lukela esan zidan irakasleak kurtso amaierako bileran. Barruan duen indarra ezagutu, beste jende mota batekin egon, harreman berriak egin, autonomia. Horrelakoak eta gehiago esan zituen irakasleak urtero legez. Harritu plantak egin nituen, baina banekien. Bere gainean egoteko ohitura neukan, onena hori zela uste nuen, edo behar bada ez nekien, ez nengoen seguru. Hainbeste desio izan nuen umeaz ahalik eta gehien gozatzea. Aurretik ez nuen ez ezer, ez inor luza zaindu, eta ematen zuena baino komplikatuagoa zen. Maitatzea baino askoz zailagoa. Asteburuak, oporrak, gure egunak, unitate didaktikoen segida bat balitz bezala antolatzera ohituta nengoen. Azken urtean, ordea, nekatu egin nengoen, eta agian horregatik, gure arteko harremana okertzen hasi zen. Uda hartan, Piragoa ikastaro batean apuntatu nuen bere borondatearen kontra. Klub atariraino laguntzen nuen, eta bukatzean itzultzen nintzen bila. 2 ordu haietan, egin nahi behar nituzken gauza guztietan pentsatzeak itolarria sortzen zidan. Askatasuna beharrean, tristura eta ezinegona sentitzen nituen. Izadi han utzi, aparkatu eta Santiago osoko kafetegi batera joaten hasi nintzen. Han, egunkaria irakurriko nuen aspaldiko partez, edo besterik gabe te bat hartuko nuen eguzkipean. Baina ezin izaten nion eutzi eta ibaira itzultzen nintzen. Banku batean eserita egoten nintzen uretara begira. Piraguetan zeuden 10 aurren artetik nirearen bila. Beti zegoen taldetik aparte, salbuespenik gabe. Naiz eta ez nekien benetan ala zen, edo nire irudipena zen. Besteetan, bidegorrira joan eta gehiegi urrutiratzeko beldurrez, atzera aurrera ibiltzen nintzen. Ordura arte, ez nuen bazterrura ezagutzen. Ezkerrean, etxe txuri gorri txikiak, parean fabrikak, eta eskuinean Irungo etxe horratzak. Baina ingurua bakean utzi, eta errekari bakarrik erreparatuz gero, leku basati bat da aurrean daukasuna. Behin eta berriz joan, eta behin eta berriz gauzak sentitzeko moduko leku bat. Nonbait entzuna nuen, aintzina, mugimenduan zegoen urari begira jartzeko gomendatzen zietela triste zeuden emakumei. Mugimendu hark, barruko sentipen txarrak askatuko zizkielakoan. Nola nahi den ere, espero gabeko nabardurak aurkitu nizkion errekari. Padura usaina eta lupetzaren misterioa deskubritu nituen. Azken egunean, Izadik, gutuna salbat erakutsi zidan, bila joan nintzaionean. Klaudiak, bere urtebetetze festara gonbidatu nau, bihar. Izurde bat ageri zen gonbidapen txartelean. Atzealdean, eskuz egindako mapa bat, puntu gorri batekin, kalearen izena eta eguna. Ekarri baino jantzia, espainolez idatzita. Nor da Klaudia? Lagun bat. Leioa jeitsi eta deiadar egin zuen. Klaudia! Bizera zeraman neskatila batek besoa altzatu zuen urrunean. Izadi baino altuagoa eta gizenagoa zen. Utzi dit! Hoi egin zuen Izadik. Urtebetetzeari esker, agian, beste 2 ordu marruskan itzaken. Orban bat dauka aurpegian, esan zidan. Horregatik eraman behar du bizera belarridun hori. Ez nengoen ohartuta, eta neskatuari begiratu nion erreparatzeko, baina ordurako joana zen. Ezarelako inoiz ni ikustera etorri. Tirabira txiki bat izan genuen. Kontu handiz azaldu nion, niretzako hastia behar nuela, eta berak ere ni gabe egoten ikasi behartzuela. Ez nion kontatu urrutitik bea egoten nintzela. Izadi, isilik gelditu zen.
Zegoen tokitik alde egiteko erabiltzen zuen. Isiltasunaren erresuma, esaten nion. Noiz itzuli behar duzu isiltasunaren erresumatik. Nolakoa da, granatea? Galdetu nion gehiago jakiteko gogoz. Granatea alda? Hitz egiten ari naiz, nolakoa da, moreska? Kasik, gure etxeparean egon arte, ez zidan erantzun. Marroia. Bizkarretik, azalpuska bat kendu zioten eta aurpegian jarri. Uste dut besteei nazka ematen diela, baina niri ez. Ongi, esan nion. Hori oso ongi dago. Atzerako ispilutik begiratu nion posarakusteko, baina aurrera begira zegoen, serio. Begi politak ditu, jende askok esan izan dit. Hasia eman zuen tipua ere polita ote zen galdetzen dio tarteka nire buruari. Jende ederrak horrelako gauzak egiten ote dituen. Jende ederra baino, jende berezia ez ote den horrelako gauzak egiten dituena. Berezia, onerako, zein txarrerako. Izan alzaitezke berezia, onerako, zein txarrerako izan gabe? Pentsakizun horietan hasten nintzenean, urrunegi joaten nintzen, eta gero, kosta egiten zitzaidan bueltatzea. Izadik, ez zion etxean egindako zerbait bakarrik oparitu nahi. Nire irizpideen kontra, soi lunaren egunerokoa erosiko genion, elkarrekin bizkotxo bat prestatzearen truke. Ongi iruditzen alzaizu? Berdin zait, esan zian Izadik. Baina nik egin nahi nuen, biok batera sortutako zerbait. Polita iruditzen zitzaidan horrelako aukerak aprobetxatzea. Izadik tratua onartu zuen, astoratuta zegoen. Besteen etxeak ikustea maite zuen gehien eta Klaudiarena nolakoa ote zen espekulatzen aritu zen. Aberatzak direla uste dut, pisina dutela esan dit eta jolastiko gela bat dauka jostailuz betea. Gela asko izateak esan nahi du lan asko egin behar dela horiek ordaintzeko eta lan asko egin behar izateak esan nahi du elkarrekin egoteko denbora gutxi dutela. Ezin aldiogu irin normala bota, integrala da normala. Zaharrentzako da. Zuri gustatzen zaizu ba? Bestei ez. Goxoa aterako da, zaudela zai. Gu izan algaitezke aberatzak. Bagara, behin eta berriro hitz egiten genuen gai honen inguruan, baina Izadi ez zegoen amore emateko prest. Bilogelako etxea dugu biontzat. Oskailua beteta. Gutariko bakoitzak armairu propio badauka. Balkoi handi badaukagu, marrubiz betea. 4 aitona mona dituzu, lagunak, furgoneta bat. Zapata pare piloa. Ez dugu inoiz gozerik pasatu, ez gaude gaixorik. Udan, oporretan joaten gara. Bai, ja, arrautzak irabiatzeari utzi esaion keinua egin nion. Nik amaituko dut, zoaz. Mesedez. Ez nion begiratu. Nik ere banekien isiltasuna behar bezala kudeatzen. Izadik, egon gelan zegoen fikusaren ostoak garbitu zituen banan kotoi eta urarekin. Umetatik egiten erakutsi nion bezala, lasaitu beharra zeukanean. Bukatu zuenean, besarkatzera hurbildu nintzen, baina alde egin zidan. Gauza eder bat egin nahi eta haserre bukatu. Urrea sabor bilakatzen genuen alkimistak ginen. Etorri zukaldera, hau gustatuko zaizu? Lasaiago zegoen eta egiten utzi nion. Bihotz formako moldean sartu genuen labera. Ateratakoan, algarrobo kreme pini genion barnean eta sari gisa, glas azukrearekin hautsestaz esan utzi nion. Gero, apain jarri zen. Pekatxoak zituen sudurrean eguzkiaren gatik. Berehala iritsi ginen planoari jarraituta. 2 globo gorri zeuden kanpoko esian. Erregin zen, esan zidan kotxetik irten aurretik. Horregatik du mantxa hori. Ispiluan begira jarri zen eta masaia atximurkatu zuen keinu itxusi bat eginez. Bizkarretik azalpuska bat kendu zioten eta aurpegian jarri. Baina hala ere, nabaritu egiten zaio. Euskal estiloko etxe zahar baina txukun bat zen, untzak eta bugainbilea batek estaltzen zuten fatxada erdia. Landaredia sarrerako esiaren kontra hasten eta metatzen zen. Izadi aurretek joan zen opariarekin. Kolorezko globoek etxearen atzealdera eraman gintuzten, lorategira. Klaudia berehala etorri zen Izadiren bila, uste baino handiagoa zen azal eta aragizko arabeskoek masaiaren erdia baino gehiago hartzen zioten, eta buruko larru azal pizkatxo bat ere bai. Horregatik ez balitz, ume ederra zateken begi beltzak eta espain mardulak. Begira gelditu nintzaion irribarrez. Mai baten bueltan 2 emakume zeuden, zigarro bana erretzen. Haietako batek, gu ikusitakoan,
lore ontzi baten kontra sanpatu zuen eta nigana etorri zen. Orduan galdera batzuk Eiderrentzat. Ipuinaren hasiaz zer izan zen? Nola hasi zinen ipuin hau idazten? Idazten baino gehiago, gogoratzen dut nola hasi nintzen ipuin hau pentsatzen. Eta izan zen, behin kotxean nindoan eta Euskadi Irratian entzun nuen Bilbon, etxe batek su hartu zuela, etxe zahar batek, gainera jakinaren gainean zegoen udala, eta zegoen nola aurrez bazetorren, ez? Horrelako zerbait gerta ziteken arrisku hori, ez? Edo susmoa, edo beldurra, baino ez omen zuten ezer egin hori konpontzeko. Eta, su hartu zuen, familia guztiak hartu zuen su, eta entzunen hori oso larri zegoela, familia osoa, ez? Oso, ez zirela erredura harinak, baizik eta oso sakonak, ez? Eta, irudia etorri zitzaidan, ez? Ikusi nuen, etorkizuna, familia horren etorkizuna zer izan zitekeen, ez? Su hartutako familia baten etorkizuna, ez? Eta uste dut hori izan zela ipuin honen ernamuina, uste dut ez hori izan zen, naiz eta gero ez daukan inolako zer ikusirik fikzio honekin, ez? Su hartu zuen familia ura eta ipuin honetako familiak ez daukate antzik ulertu nuenez, baina pixka bat hori, ez? Komatxo artean monstro bilakatutako familia oso bat, ez? Imaginatu nuen munduan horrelako asko ongo direla, ez? Neko istripu arrunta dalako, ez? Etxe batek su hartzea, ez? Eta pentsatu nuen, bai, ikusi ditu dela erretako personak, maiz, kalean, baina ez duela inoiz ikusi familia osorik, baina... Eta hortik tiraka, irudi hori gelditu zitzaidan, denboran, eta joan zan, indar hartzen, bizi hartzen, eta, halako batean heldu nion irudiari, eta sortu nuen beste familia bat, erregabeko familia bat, eta bien arteko kontraste, harreman, dialogotik, bestetasunetik, ipuin hau sortu zen. Zure pertsonaiak oro har eta ipuin honetan nola ez sinesgarriak dira oso niretzat. Uki ditzakegu, iruditzen zait dezakegula. Nola lortzen duzu sinesgarritasun hori? Eta bi galdera dira. Nola lortzen duzun eta nola neurtzen duzu sinesgarritasuna? Noiz eta nola dakizun sinesgarria dela pertsonaia bat? Niretzako sinesgarri direnean, ez? Orduan uzten ditut bakarrik ibiltzen edo bultzatzen ditut bakarrik ibiltzera, ez? Zaila da, ez? Sinesgarritasunaren gaia inoiz ezakizu funtzionatuko duen, sinesgarri gertatuko den edo ez. Nik esan dizazuken nola sortzen ditudan personajeak eta kasu honetan eta gehienetan egiten dut personaje bakoitzaren inguruan asko pentsatuz, asko imaginatuz eta nire buruan behintzat bizitza bat sortuz personaje hoientzat, por supuesto ez dago bizitza hori ipuinean. Ez, baina niretzako familiarrak bilakatzen dira, matiz asko hartzen dituzte, nolabait ere sortzen dut lagun imaginarioa sortu daiteken bezala, personaje hauetako bakoitza, batzuk bestea baino gehiago, baina bilakatzen dira, ez, lagun imaginario modu batean, ez, eta orduan, saiatzen naiz, alik eta ertz gehien ematen, alik eta geruza gehien ematen, saiatzen naiz eta etortzen da, ere bakarrik, ez, eta ikusten duanean, badaukatela nolabaiteko bizitza edo taupada, orduan bai jartzen ditut harremanetan, eta hasten naiz beraiei buruz idazte, baina lehenago, ez. Beraz, pertsonaia baten ezaugarri batzuk etortzen zaizkizu, ezta? Bai. Edo ala dirudi. Bai. Lan handia izaten dut personajei izena jartzen adibidez, ez? Orduan, gogoratzen ez Nievesekin dexente borrokatu nuela, batez ere, erretako familiarenak etorri zitzaizkian, eta beste neska txikiarena, ere bai, izadirena ere kosta egin zitzaidan, baina banekien
Hor eskematikoagoa izan zen, neska txikiarekin, ze banekien zer nahi nuen adierazi izen horren bidez, ez? Besteen kasuan lausoagoa zen, baina izaten da, bataio hori nahiko iniziatikoa izaten da personajen kasuan, ez? Osea, nik badut idea bat, nolakoak izan daitezke, nola janzten diren, zeri buruz hitz egiten duten, zertan egin dezaketen lan, nola mugitzen diran, nori ematen dioten botoa, nola daukaten dekoratua etxea, ez dakit olako nun erosten duten arropa, ze gorputz forma daukaten, eta bar, baina determinante xamarra izaten da, ja, izenarena. Hor ja, egoten naiz, idazteko zorian, ja, jartzen dira nien izena, gauza batzuk aldatzen dira, aurrez pentsatutako gauza batzuk, beste itxura bat, beste nortasun bat hartzen dute. Eta ipuin honetan 5 pertsonaia nagusi daude, ezta? Izadi, Claudia, Nieves, Clemente, eta izenik ez duen protagonista. Orduan protagonistak zergatik ez du izenik. Narratzailea delako. Aha. Beraz, bueno, ez du inungo momentutan egin nezakeen, ez, sartu, baina ez zen ere naturala iruituko, seguraski ez dakit, Bueno, baina beste batzuetan, beste pertsonea batek behar da izango dio, aizu eta izena aipatu, ezta? Baina kasu honetan behar da pertsonaia irekiago duzu izenek gabekoa. Ez dakit hainbeste den, hori adibidez aurkezpena ez da, berak aurkezten du bere burua Izadiren ama bezala, nahiko esanguratsua iruditzen zait hori ere, ez? Berak ezatea izenik, ez? Bere izenik, ez? Bere rola edo bere personajea edo berak nun kokatzen duen bere burua, ez? Orduan, ez dakit, pentsatzen dute, ez dakit, ari naiz improvisatzen noski, baina ez nuela beharrezkotzat jo personaje, eta gero asko markatzen du, bera izatea narratzailea, lehenengo personan egotea idatzita. Osondo, bueno, jarraituko dugu narrazioarekin. Nieves naiz, Claudiaren ama, eta zu bere laguntxo berriaren ama izango zara, ezta? Izadirena bai. Rita Haywardden orrazkera zeraman, ongi pentsatutakoa. Berak ere, desitxuratuta zuen aurpegi erdia, eta adatz ilun izurkara hur jauzian erortzen zitzaion sarraskitutako zatiaren gainean, estali asmoz. Maira eserita zegoen beste Andrea bankutik altzatu zen poltsa hartuta. Pare bat ordu barru etorriko naiz, pizina puzgarrian zeuden aurrengana joan zen. Neskak, jatori bili, gero azalduko nahi zuen bila, eta guregana jiratu zen. Nieves, ekarri musu bat. Lotza manzidan nik ere alde egin behar nuela esateak. Bizkotxo hau egin dugu Izadik eta biok, esan nion beste Andrea desagertu zenean. Eskerrik asko, horri piniko dut. Walt Disneyren pertsonaiekin apainduriko zamaua eta platerak zeuden terrazako mailan. Plastikozko ontziak, harto krispetaz gainezka, sandwichak, ospinkiak, litro tardiko freskagarriak. Bihotz formakoa, bai polita. Aurrengana zuzendu zuen begirada, profilez, ez hitzaion deus nabaritzen. Claudia, ikusi zer ekarri dizun zure laguntxoak. Izadiz eta Claudiaz gain beste bineskatila zeudenan. 10-11 urtekoak denak. Kafetxo bat nahi, eskaini zidan. Irri egiten zuenean, ahoa desitxuratzen zitzaion. Goma batek, espain batetik tiratuko balio bezala. Ez dut kaferik hartzen, mila esker. Agian, mandaturen bat egiteko aprobetxatu nahi duzu, lasai hartu, konponduko naiz. Urteak, udan betetzeak, hori dauka, kurtsoan zehar, baino jende gutxiago etortzen da festara. Zer egingo diogu. Claudia ohitu da nonbait, baina hasieran ez dakizu zer izan zen hura. Orain alaba arduratzen da hemen nor egongo den jakiteaz eta gonbidapenak egiteaz. 4tik 3 etorri dira, ahotsa apaldu zuen, eta ni pozik jakina. Gelditu egingo naiz inportaz bazaizu. Ongi egoten da hemen. Egurrezko bankuan eseri nintzen bere aldamenean. Matxondo baten azpian zegoen gerizpean. Etorri ginenean landatu genuen hori, duela 8 urte, eta begira nola dagoen. Gora begira gelditu ginen biak. Nievesek begiak itxi zituen. Narrasti bat zirudien horrela jarrita. Erredura bat zen. Lepotik bera jarraitzen zuen. Begiak itxi nituen nik ere. Eta hala egon ginen Nievesek asperen bat egin zuen arte. Senarrat ematu zen, baina berak egin zuen egitura hori lau esolarekin. Logroñoko herri txiki batekoa da, umetan Bilbora joandakoa eta etxeko patioan horrelako bat omen zeukaten. Bilbotiko etorri ginenean jarri zuen, eta begira urte gutxitan nolakoa egin den. Esan zuen, dilinda egiten zuten mahatsak mulkoei begira. Arrazoi duzu,
ongi egoten da hemen. Nik ez daukat eskurik, landare dendan gogorrenak erosten ditut beti. Itxurari apenas begiratu gabe. Nik ere ez, pentsa. Arreta eskatzen dute, fedea eta konfiantza. Batzuk bakean utzi behar dira, zenbat eta kasu gutxiago orduan eta ederrago. Azkazal luzeen artean, tipulin bat hartu eta ahoratu egin zuen. Gora begira gelditu ginen berriro ere. Mahatxondoaren adarrak gorriak ziren, eta dola garraiatzen zutela zirudien. Enbor eskaz eta espaldu hartatik hainbeste bizitza atera zitekenik. Ederki pasatzen ari dira, esan nion piszinarant giraturik. Aurrekin ondoen, zurea ere, alaba bakarralda. Bai, orduan jakingo duzu zertaz ari naizen, eta begiak itxi zituen. Aurrak, toaietan bilduta eseri ziren maira. Izadi, ezurreta sal, dardarkari zen, Espainiaku belduta. Arto krispetak erakutsi zizkidan, eta jateko baimena eman nion, okazio berezi batzen. Alegin handia egin behar izan nuen, eskutada bakoitzak gordetzen zuen pozoia ez neurtzeko. Bi aizpek paperezko poltsa bat atera zuten aulki baten azpitik eta Klaudiari eman zioten. Tutu arrosasko gona zuen, pijama bat. Klaudiak berehala jantzi zuen. Oh, bai polita, esan zuen Nievesek. Klaudiak gonatxoa atondu zuen, eta besoak altxatu zituen baleteko figura bat itxuratuz, eta bere ardatzaren inguruan jiratuz. Groteskoa iruditu zitzaidan. Erantzi zuenean, masail bilakatutako bizkar txatala ikusi uste izan nion. Izadik ere bere oparia eman zion. Zabaldu zuenean, bezarkada batean estutu zuen Klaudiak. Soi Luna! Izadi gorritu egin zen. Bere besoak Klaudiaren bizkarretik gore igotzen ikusi nituen, guztiz pausatu gabe. Klaudiak Izadiren ama zirudien, naiz eta hilabete batzuk zaharragoa soilik izan. Krema eman, ez dirudi, baina guzki honek erre egiten du, esan zien Nievesek aurrei krema pote bat jaurtiz. Eta lasterka alde egin aurretik Klaudiari heldu zion. Nievesek txorrotada bat jarri zion eskuetan, eta honek gorputz osoan zabaldu zuen. Amaitu zuenean, Nievesek aurpegian zabaldu zion atz txikerraz leunki erreduraren gainean bi geruza jarriz. Klaudiak begiratu egin zidan, ni ere begira nengoen jakiteko. Irribarre egin nion. Dena ongi dago, mundua perfektua da, zu perfektua zara adierazi nahian. Arnasa bota zuen. Gortina moduan erabiltzen zuen ile serloa belarri atzean ipini eta krema ipini zuen Nievesek, geruza lodiago bat jarriz erreta zuen aurpegiaren erdian. Orduan ere, ez nuen egiten ari zenetik begirada apartatu, ez nuen nahi gaizki sentizedin. Bukatutakoan, ilea belarri atzetik askatu eta estilo handiarekin bota zuen aurpegia gainera. Irribarre egin zidan. Beko hortzoia ikusten zitzaion irribarre egitean. Sobera gelditu zitzaion krema belaunburuetan zabaldu eta zigarro bat piztu zuen. Kontu zibili behar dugu ditxosozko azal honekin demonio, esan zuen. Nongoak zarete, galdetu nion, dagoeneko ez dakit. Endaia ez da tokitxarra berriro hasteko, esan nion. Hala esaten dute, esan zuen berak. Neu, alakorik behin ere entzun gabe nengoen arren. Gu ongi gaude, asko sobeto. Jende asko dago berriro hastera etortzen dena, esan nuen. Bien arteko espazioa hitzek betez esaten. Beste bizimodu bat, beste klima bat, beste ohitura batzuk, beste hizkuntza bat. Batzuetan, ongi dago besteek esaten dutena zulertzea. Ez duzu uste? Hori dena, salto batera. Salto batera bai, eta zuek zer egiten duzu hemen? Zuek ere, ez zarete eta hemengoak. Gu, egia ezinean erbesteratutakoak gara, edo hori esaten dut galdetzen didatenean. Baina parte batean, 0 kilometroaren bila etorri nintzen. Badakizu aurru bat izatea zer den. Bum! Egin zuen ozen. Bomba bat zure egunerokotasunaren erdian. Baina zuk bakarrik entzun duzu leherketa, ez da? Beste inork ez. Istripu eta gero aldaketa bat behar genuen. Istripu bat izan zenuten? Erretzen ari zen zigarroa seinalatu zuen. Gaizki itzalitako zigarrokin bat. Eta etxeak zu hartu zuen gu lo geundela. Aspaldi? Uda honetan 9 urte. Bilbon bizi ginen orduan. Auzoan ezagunegiak ginen eta etzen erraza jendearekin egotea. Lanetik etxera itzultzen ginen ahalik eta jende gutxienarekin gurutzatzeko. Eta asteburuetan Logroñora joaten hasi ginen inork ezagutuko ez gintuen inguru baten bila.
Azkenean, aseguru etxea portatu egin zen, udaletxeak ere dirutzo bat eman bar izan zigun, eta begira. Clementeri bururatu zitzaion ona etortzea. Decatlonen lan egiten du bulegoetan eta trasladoa eskatu zuen Irunera. Eskatu eta eman. Ez gara gauzei 11 buelta ematen dizkioten hoietakoak. Oso apasionatuak gara. Eta hemen gaude. Dibortziatuta? Galdetu zidan, asmakizunaren erantzuna etorri izan balitzaio bezala. Ez, izadita biokoak harri gara. Hori ere ongi dago. Bai, dena bezala. Zerbait hartu nahi alduzu. Ni egarriak nago, garagardo bat hartuko dut. Beste bat nahi? Moskatua ere badugu. Ardotan hori bakarrik gustatzen zain diri. Garagardo bat hartuko dut nik ere, mila esker. Joan zenean, aurrei begira gelditu nintzen. Ez nion esan, ez nuela tantarik edaten, gustu txarrekoa iruditu zitzaidan, ez dakit ongi zergatik. Belarretan eserita zeuden. Klaudiak hitz egiten zuen, aizpak adi-adi zituen, baina izadi bizkarka zegoen, lurrean zegoen zerbaiti begira. Ara joan, eta aurrera begira ezerzedin eskatzeko gogoari hautsi nion. Eta okerren abaldakizu zer den, esan zuen Niebesek etxe barrutik itzuli zenean. Aurten berriz ere hasi naizela erretzen. Ez daukat erremediorik. Azkenean, nire enpresa propioa martxan jartzen hasi naiz eta estresa badakizu. Behintzat, inork ez dit herrietarik egiten. Zailagoa izan behar du, 20 urterekin hasten direnentzat ezta? Zuk zertan lan egiten duzu, gehiegi galdetzea espada? Ambulatorioan, administrazioan. Ez da niri gustatzen zaidana, baina gauza honak baditu. Buruan ez dit toki gehiegi hartzen. Udan, oporrak batzeko aukera ematen dit. Izadirekin lasai egoteko gure kasara. Denbora hori ongi dago, neska horiei deituko diet. Tarta jatera etor daitezen 12 etorri aurretik. Tragoa eman ondoren, aho ertzetik ihes egiten zion garagardoa lehortu behar zuela ohartu nintzen. Niebesek kandelak piztu zituenean, zorionak zuri kantatu genion denon artean Klaudiari. Izadik, Espainiak mugitzen zituen, baina hotxik atera gabe. Zabelistuna falta balitzaio bezala. Klaudiak arnasa hartu zuen eta masaiak puztuta, zu txiki haien parean jarrita itxaron zuen abestia amaitu arte. Zugarrek egiten zituzten figuren antzekoak zituen azalean estanpaturik. Eta zegoen bezala, zuaren atzean makurtuta, orbanak mugimendua zuela zirudien. Txalo jo genuen itzali zituenean. Klaudiak abitu ezin da zegoen. Unki beregia zela ikusten zen eta hori ere etzen ona. Eskuak aurpegiaren alde banatan jarrita zituen, begiak beteta. Donutzekin egindako tarta banatu zuenean, zati bat eskaini zidan Niebesek. Urtea hemen ez du kalterik egiten. Ez esan nion, gure bizkotxoa ukitu gabe zegoen. Trukean, luzokertzo bat hartu nuen eskerrona erakutsi nahian, naiz eta, baziren gutxienez, 10 urte ez nuela olakorik egiten, olakorik jaten. Ara, esan zuen Niebesek bozina hotza entzun zuenean. Zuen amaldu da, jantzi egin beharko duzue. Gominolak eskuetan alde egin zuten neskek. Niebes eta Klaudia etxeatariraino joan ziren agurtzera. Izadiren gana hurbildu nintzen. Aulki tolesgarri batean eserita zegoen. Klaudiak erdizka utzi zion trentza heltzen. Ongi pasatzen ari zara. Bai, ez dirudi, laster joan egingo gara. Oraindik ez, eskatu zidan. Oraindik ez, laster. Klaudia eta Niebes gerritik helduta etorri ziren Irribarrez, sekretu bat gordetzen ari balira bezala. Alde berean zuten erredura, baina urrunetik ez zitzaien deus igartzen. Klaudiak ideia bat izan du, bota zidan alabari hitzamanez. Beste bizi modo bat, beste klima bat, beste ohitura batzuk, beste hizkuntza bat. Endaiako egoera soziolinguistikoak eta gizartea, familia erosoago sentiarazten dute? Bai, nik uste dut, Endaiak baduela gaitasuna, bertan jaio ez den jendea arrotz sentiarazteko, orokorrean. Eta arroztasunerako, badu, nahiko herri arrotza iruditzen zait, eta zaila da bertan sustraitzea, bertakotzea, ez da beste. Orduan nik uste dut laguntzen diela, beraiek ere badirelako nolait ere arrotz munduan, ez? Erredura horren ondorioz oso diferentea dira
munstroak dira, bestea dira, ez? Eta arrotz sentitu nahi dute, familiakidek Ez edo. dakit, arroz sentitu nahi dute ez, uste dut, badela toki bat nun arrotz gehiago dagoenez, edo arrotz sentitzen den jende gehiago dagoenez, zure arroztasuna era pixka bat lehundu egiten da. Ez, uste dut badagoela hortik ere, beraientzat Frantzian daude, beraientzat Nieves Clemente eta Klaudiarentzat, Izadi eta Beramarentzat Euskal Herrian daude. Orduan, zein da beraien zui hizkuntza, ipuina jakina euskeraz idatzita dago, baina dialogoa ez da euskeraz, ez? Errealitatean ez litzateke euskeraz izango, gaztelaniaz litzateke, ez? Hor, nolaiteko zubi hori egiten duten, ez zaion inolako aipamenik egiten horri, ez? Baina ez nuke esango arrotzago sentitzen direnik, baizik eta arrotz gehiagoren artean sentitzen direla. Konpainia dute, orduan ez da. Bai, uste dut, baietz, badagoela hortik zerbait. Bi emakumeen artean konfiantza sortzen da Nievesek protagonistari zutea erena kontatzen dionean. Eta horri esker, hau da, protagonistaren ulertze horren poderioz, irakurleok ere Nievesengan empatia gehiago sentitzen dugu, baita protagonistarengan ere. Nola erabaki zenun geruzo horiek erabiltzea? Bazenekian konfiantza hori, hau da, Nieves protagonista eta irakurleen artekoa sortuko zenuela, kate edo geruz kategoria erabiliz? Ez dakit, zergatik galdetzen, nolait ere ipuinak aurrera egin dezan galdetu egin behar dio. Izadiren amak, zer gertatu den, ez? Nolabait ere uste dut ikusten dela, ni behintzat hori islatzen saiatu naiz, diferente den horrek, monstro dan horrek, zatar dan horrek sortzen diola lilura eta iguina ere bai, ez? Lilura eta iguinaren artean, ez? Eta uste dut, diferenteek, itxusiek, arrotzek hori sor diezaguketela, edo sortzen digutela askotan, orduan. Hor gelditu zaitezke, geruza hortan gelditu zaitezke, baina beste ipuin bat litzateke, beste historia bat kontatzeko ipuin bat litzateke. Kasu honetan, urrats bat aurrerago joaten da, ez? Edo, bai, urrats bat aurrerago joaten da, eta desmontatu egiten du bai lilura eta bai iguina. Ez? Eta errukia, ez? Agian errukitik pasatzen da lehenago, ez? Azkenean kontatzen duenean, ze gertatu zen, eta berak natural xamar hitz egiten du bereaz, eta besteak ja, iguin hori beste zerbaitean transformatzen du, eta baita erruki hori ere, hor da urrukan. Hori da, hirugarren zatian entzungo duguna, ez da? Ipuina haratago goten dela. Bai, nahi nuen pixkat evoluzio hori ere bestearekiko harremanean noraino iritsi gaitezkean eta nola. Ondo, hori orain entzungo dugu, baina azken galdera bat nire partez. Leirek orain irakurriko dugun zatian Bohemian Rhapsody abestia entzungo dugu. Oso ausarta izan behar da abestia hori abesteko, ez da? Zergatik aukeratu zenun abestia hori? Edo behar da betoa izan da, Clementek zergatik aukeratu zuen abestia? Iruditzen zaite, Freddie Mercury kantatzen duen kantu horrek baduela edertasun oso berezi bat, oso hauskorra dena, ez? Berak ere baduela, inkluso Freddie Mercuryk berak, ez? Sorditzake horrelako sentimenduak ere, erakarpena, inkluso iguina ere, ez? Segunda nola begiratzen zaion, ez? Eta niri kantu hau irutzen zait oso kantu zaila, dala, abesteko oso hauskorra dala, ez? Abest dezakezu oso ongi edo oso gaizki, ez? Eta guztiz suntxitu, oso erresa, ez? Da, suntxitzen kantu hau, ez? Eta, baina ongi eginezkero, izan daiteke oso momentu magiko niri asko gustatzen zait kantu hau, batez ere hasiera guzti hori, ez? Eta uste dut prekariedade hori ere badagoela, oreka nahi hori, ez? Zaizula oso ondo norantz
eror daiteken zuzen edo hor eutx diezaioken ere ez, oreka edertasun momentu ongizate horri ez, eta txango nuke horrekin duela harremana. Ados, orain ikusiko dugu zer gertatzen den abesti zail horrekin. Sorte hon, Leire. Eskerrik asko. Gelditu zaitezkete afaltzen, ilusio handia egiten dit. Gelditu mesedez, esan zuen Klaudiak, lurrean belauniko eskuak otoitz egiteko maneran emanda. Clemente berehala etorriko da janari txinatarrarekin. Beti erosten du gehiegi eta biegunez janbar izaten dugu. Lagundu zion Nievesek. Denetarik jaten duzue, entxalada bat ere egin dezaketu estela edo tortillatxo bat, edo biak. Izadiri begiratu nion, saia egin zitzaidan desio zuena antzematea. Mesedez, esan zuen Klaudiak, nire urteak dira. Masail tarratuari begiratu nion. Zergatik ez? Erantzun nuen bion izenean. Izadi, gure bizkotxoaren parean jarri zen begira. Nahi alduzu busketa bat, galdetu zion Nievesek. Ez izan lotzarik, neska? Gure bizkotxotik iruki bat moztu zuen eta eman egin zion. Izadik gogotik jantzuen, unkitu egin nintzen. Nievesek ere zati bat hartu zuen eta koska txikiak egin zizkion. Eskua aho parean jarrita papurrei irteten ez usteko. Mundiala dago, errezeta eman behar didazu, esan zidan. Txaketa bat nahi edo barrura joango gara, freskatu egin du. Jasotzen lagundu nion eta etxera sartu ginen. Aurrak goiko pisura joan ziren lasterka. Nievesek sukaldera egin zuen ontziekin ni egongelan bakarrik utzita. Gauzez beteta zegoen, altzari klasiko ilunak sumitzeskoekin nahaztuta. Koloretako kusinak, landareak. Behin-behineko zirudien ordena arraro bat zen, baina txukun eta garbi zegoen. Maitxoaren gainean lau mando zeuden tapete baten gainean. Traste elektroniko ugarien argitxo gorriak ikusitezken non nahi. Eleitxurako sofa batek hartzen zuen espazio gehien. Hormari itxatxitako telebiztarraldoi baten parean jarrita. Beko zuaren zuloan, panpinak. Gainean, marmolesko egian, nonbaiteko subenirra zen maskorrekin egindako sagu bat, eta ondoan, oinak kiskalita zituen metalesko kristo gurutziltzatu bat. Egongelara itzuli zenean, baztertu egin nuen begirada. Nortzak jotzen, galdetu nion sofatzean zegoen Yamaha teklatua seinalatuz. Klaudiak eta biok pixka bat, esan zuen Nievesek, baina benetako artistak Clemente da. Lehen eskuarekin iragan urrun bat irudikatu zuen zutearen aurretikoa, ulertu uste izan nuenez. Talde batean jotzen zuen. Oso ongi kantatzen du, baina orain etxekoentzat bakarrik egiten du. Pena da. Sofan eseri ginen. Sandaliak kendu zituen eta eroso eseri zen. Nik ere gauza bera egin nuen. Goiko pisuan, batetik bestera zebiltzan aurren urratsak entzuten ziren. Lasaigarria zen. Den aldatuko duen unea pentsatu nuen. Zua zauden eta zure alaba zuk nahi zenuken ura bilakatzen den unea. Orduan, kristalesko maitxoaren gainean, beraien argazki bat zegoela ikusi nuen, hirurena. Zaila zen ez begiratzea. Ezer oso sentitu nintzen, naiz eta Nievesek ohituta egon behar zuen. Areago, agian plan baten baitakoa zen guztia. Eskuetan hartu eta niri erakutsi aurretik kristal gainean putz egin eta soineko muturrarekin garbitu zuen. Hau da, gelditzen zaigun argazki bakarrenetakoa. Estudioko argazkia zen, lurrean eserita zeuden, oinutsik eta zuriz jantzita. Nievesek soineko udati arraz eraman, begizta bat eskotean, garaiezina zirudien irribarrea. Mediterraneotar edertasuna zuen, aragitsua, erraza. Gizona ez nuen horrelakoa irudikatzen. Eguzkiak beltzarandutako azala zuen, kopeta zabala, gainetik soiltzen hasitako ilea konpentsatzeko bezala melenatxo duin bat. Alkondararen iruzpalau botoi zabalik, galtza barrenak tolesetan jasoak. Haundia zirudien, besoaren gainaldean eskorpioi baten tatuaia zuen, larruzko eskumuturreko batzuk. Klaudia zen serio zegoen bakarra, urte eta erdi inguru izango zituen. Azal eta oialaiek guztiak zutan irudikatu nituen tabernetako aho zapaien moduan. Bai familia derra esan nuen, bai ez da. Beregana jiratu zuen argazkia eta begira gelditu zitzaion. Horrelakoa ginen. Pelikula bat ikusten ari ginen senarra eta biok eta loak hartu gintun sofan. Mirari bat izan zen bizirik irtetea eta Klaudia, berea bai miraria, fondoko gelan egiten zuen lo.
nire senarrak atera zuen, ilezko errezelari eragin zion koket. Nik ikusi nuen sugarren artean pasatzen eta bueltan etortzen. Manta batean bilduta zuela umea, zutan biak. Nabardurak niretzat gordeko ditut, sinetzi esadazu hobetorrela. Klaudia behintzat, ez da esertaz gogoratuko. Zorionez ez, dena galdu genuen, etxea, arropak, argazkiak, oroitzapenak, Klementek eta biok elkarri idatzitako gutunak, asko idatzi izan diogu elkarri, soldaduzka garaitik hasita, pentsa. Soldaduzkatik etorri zenean, Ingalaterrara joan zen ingelesa ikastera. Orain, edozein ume mokok egiten du hori. Baina garai hartan ez, 17 urtetatik elkarrekin pentsa. Dena galduta. Ez dakizu zer den hori, dena galtzea, dena. Eta begira orain, esan nion. Zer zen oso ongi esnekien zerbait adierazi nahian. Begira orain, bai estatu zuen berak konforme. Oraindik amaiz gaiztoak izaten ditut, egongelan geneuzkan gasasko gortinekin. Haizeak arrotzen ditu eta etxe barruran sartzen dira. Han daude, flotatzen, fantasmak diruditen hiriburu gainean, ni sofan nagoen bitartean. Batzuetan, telebistari begira, besteetan, aurra aldamenean lo daukadala, eta kolpetik zutan daude. Orduan, esnatu egiten naiz. Begiak zabaldu zituen, eta tente jarri zen sofan. Isiltzera noa, niri ez zait eta besteen ametsak entzutea gustatzen. Seko aspertzen nau. Zuri? Ez dakit, ez dut inoiz horretan pentsatu. Gorroto ditut besteen ametsak. Niri besteen oporraldiekin gertatzen zaitori. Barre egin zuen. Berriro jaio zineten, meritu handia daukazue. Bai, baina gauza bat esango dizut. Ez digu ezertarako balio. Normala denetik aparte bizi gara, arauzkanpo, eta jendeak ezin du disimulatu. Karitatea ez denean iguina da, eta badira beraien ontasuna gurekiko adeitasunarekin frogatzen dutenak ere. Miserable asko dago munduan, ezin duzu imaginatu. Jende onare bai, justuak izateko hori ere esan beharra dago, jende ona egon badago. Ni talde horietako bakar batean sartuko ez banintz bezala hitz egin zidan. Arraroa izan zen. Baina niri Klaudiak ematen dit beldur gehien. Nola moldatuko den aurrerantzean. Eta hori, zirujauek sorginatzak dituztela. Ikusi behartzen nuen, begira zein polita den. Eta da, niretzat behintzat. Irribarre bakarberari eusten alegindu nintzen. Oso polita da, baliabide asko dituen eskatsa dirudi gainera. Izadi, txora-txora eginda dago berarekin. Gustatu egin zitzaion hori entzutea. Bai, baditu. Eta laia. Besteak ez dakit, baina hor bete-betean asmatu duzu. Klementek txistua jo zuen etxeko atea ireki bezain pronto. Eta Niebesi keinu aldatu zitzaion. Sotilki, baina nik nabaritu egin nuen. Irri ez deus batek irten zion. Lasaituzkoa edo taposeskoa iruditu zitzaidana. Pentsatu nuen, agian, ordura arte ez zela ongi egon nirekin eta bat-batean traban sentitu nintzen. Poltsaz kargaturik iritsi zen. Aurpegi osoa zuen erreta eta kurioski, zati bat izateak baina inpresio gutxiago egiten zidan. Begi ertzak urtzeko prozesuan bezala zituen, baina gainontzean erredura uniformea zen, testuraz eta kolore aldaketa leunez beterikoa. Bostekoa luzatu zidan, eskua ere erreta zuen. Niebesi musu luzea eman zion eta ilea atondu zion. Gonbidatua gainera hau posa esan zuen askatu zenean. Non dago nire gerutxoa? Goian, Piragoako lagun berriarekin, erantzun zion Niebesek. Senarra argazkian baino soiluago zegoen, mototz batean zeraman bilduta urdindutako ilea. Beste zer esan gabe, jakak kendu zuen, pertxeroan ipini eta pianora eseri zen. Alkondararen maukak jaso eta bi botoi askatuta atzak mugitu zituen airean. Eskorpioia zutatik libratu zela ikusi nuen. Zorenak zuriren lehenengo notak jo bezain pronto, jeitsi zen lasterka Klaudia. Atzetik besarkatu zuen fuerte aita. Niebes, zutik gelditu zen egongelaren erdian, arrotasunez begira. Izadi ere jeitsi eta nire ondoan eseri zen sofan. Besoa pasatu nion sorbalda gainetik eta nigan erakarri nuen. Kantua jotzen amaitu zuenean, Klementek galtzaren patrikatiko jalesko mukizapi bat atera eta aurpegia lehortu zuen. Niebesek garagardo fresko bat ipini zion teklatu gainean, deus galdetu gabe, eta trago luze bat eman ondoren teklatura itzuli zen. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Kantatu zuen akapela eta falsetoa eginez. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, 'cause I'm easy come,
easy go. Niebesek eta Klaudiak elkarri begiratu zioten familia barruko kodearen bati segika kaso. Izadi eta biok eror bildu egin ginen. Clementek Bohemian Rhapsodyren lehen akordeak jo zituen, burua batera eta bestera astinduz. Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Aurre ikuspen guztien kontra, ahots miresgarria zuen. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Lehenengo apaldiaren ondoren, gugana jiratu zuen burua irribarren ekatu batekin. Ordurako, bere inguruan geunden denok, sofaren kontra bermatuta. Ama bakoitza bere alabarekin dantza txikian, isilik. Hain izaten ari zen auskorra eta derra uneura. Bukatu zuenean, bertan egon zen eserita momentu batez, guri bizkarra emanda, geldirik. Guere, alaxe gelditu ginen, mugitu ezin da. Giratu zenean, gaztetuta ikusi nuen, denok geunden gaztetuta eta arinduta. Garagardoa bukatu zuen. Niebes, zigarro bat erretzera irten zen terrazara. Etorri nahi baduzu, esan zidan lehenago. Ez, ongi nago hemen, erantzun nion. Gero, Clementeren gana giratu nintzen. Zuk ez alduzu erretzen? Bade retro, esan zidan. Oinetakoa erortzen utzi eta txankletak jarri bitartean. Garagardoa nahi beste, whiskyren bat ere tarteka, baina tabakoa. Zoaz, hiri Europarretara, benetako Europara, Parisera, Bruselara edo Bartzelonara, ea zenbat erretzaile ikusten duzunan. Herrialde azpiegituratuetan ordea, bai, saldoka. Diskurtso hura behin baino gehiagotan errepikatu izanaren traza hartu nion, berak ere aspertuta zirudien bere hitzekin. Tripa sorriak ditut, esan zuen, tonu aldatuz eta sabela ukituz. Eta zuek neskak, gero, zimiko egin zion Izadiri gerrian. Ume honek bizikleta batek baino haragi gutxiago dauka eta ez dizute jaten ematen ala? Izadik eskapo egin zion, edukazioa galdu gabe, eta Klaudiaren atzetik igo zen goiko pisura. Ahotxe ederra duzu, ezan nion Clementeri. Harrituta geratu naiz, egia esateko. Ez zuen espero, esan zidan. Ez zenuen espero, esan zidan posik. Eta begira geratu zitzaidan, nik nahi baino luzeago. Ederra eta berezia. Irrik arkaia egin zuen, ederra eta berezia errepikatuz. Begiradari eutsi nion, serio, benetan ari nintzela jakin bar zuen, garrantzitsua zen niretzat. Lastima eskonduta zaudela, bestela zure eskontzan kantatuko nuken. Ez nago eskonduta. Eta aitez azerretu, esan zidan eskua luzatuz. Ez dago azerretzeko motiborik. Ez dut nire burua serio hartzen, hobeto doakit horrela. Eskuleuna zuen atz lodiarekin eskugaina lastandu nion al izan genuen luzeen. Niebes entzun genuenean askatu egin ginen. Ordurako txinatar janari usainak egongela gainditu zuen. Niebes loredun ule batekin sartu zen eta egongelako maitxoaren gainean zabaldu zuen. Gero, han jarri zituen poltsetatik ateratako ontziak eta sofako kusinekin inguratu zuen maila. Konturatu nintzen, Clementeren etorrerarekin txikitu egin zela. Auspoa galdu izan balu bezala. Hala ere, ez irudien, ez triste, ez haserre, lasai baizik. Klaudia eta Izadi arduratu ziren estalkiak kentzeaz, eta era guztietako jaki likatsuak agerian usteaz. Clementek moskatua ekarri zuen. Lurrean eseri ginen denok, gu sardeskekin, haiek txinatar makillatzoekin. Niebesek begi bat kliskatu zidan topagin aurretik. Gantxo batekin jaso zuen ilea, erredura agerian utzita. Berpiztuta zirudien berriro ere. Urte askoan, Politori, esan zion Clementek Klaudiari. Begiak beteta zituen, baina baita Niebesek ere. Klaudiak atzpuntak musukatu zituen eta putz eginez bidali zizkien musuak gurasoei. Oso harro gaude zutaz, esan zion Niebesek, eta musu bat bidali zion airean. Izadi, platerera begira zegoen. Kokotxetik heldu nion burua altxaz esan, masaia lastandu nion. Jatekoa esen espero bezain dramatikoa izan. Postrerako gure bizkotxo atera zuten eta denek ospatu zuten. Familiako bat gehiago sentitu nintzen, ongi pasatu genuen. Uste dut, beraiek ere ongi pasatu zutela. Agurtzerakoan, besarkatu egin nituen. Mil esker benetan, bihotza ukitu nuen. Eskerrak zuei esan zuen Niebesek. Eta segi jotzen, zoragarria izan da, esan nion Clementeri. Ilea datz bat belarriatzean jarri zidan naturaltasunez. Niebesek begiak itxi zituen, onarpen adieraziz bezala. Ez iraino etorri ziren. Clementek gerritik heltzen zion Niebesi, eta honek bere sorbalda gainean jarri zuen burua.
Etzen promesik egon inoren partetik. Kopilotuaren aulkian esertzeko eskatu nion izadiri. Eskutik emanda egin genuen bidea. Arratsalde luze hartan oso berezia zen zerbait aurkitu uste izan nuen. Hondartzan maskorrak biltzen sentitu izan dudan liluraren pareko zerbait. Eta eutsi egin nahi izan nion, eskapo egin ez ezan. Betiko nire barruan bizi zedin. Aurkikuntza gunetik apartatu ahala, poliki, lilura desegingo zela jakin arren. Mila esker. Bueno, eta orain zuen txanda da, beraz galderaren bat izan ezkero, mesedez esku altxatu eta Garazik mikrofonoa emango dizu. Atzalde honet eskerrik asko 300 edo 400 Freddie Mercury barne. Asko gustatu zait ekimena, niretzat desberdina izan da. Eta batez galdera bat daukat Eiderrentzat. Nik irakurri ditut zure espairu, 4 liburu, eta beti ipuiak. Eleberri bat, noizko, agian askotan galdetu dizute hau. Baina hau bera, luzexiago pixka bat sakonduta, eleberri bat, favorez. Nola barkatu? Ez dut entzun. Barkatu? Ez dut entzun azken zatia. Ez, agian ipui hau bera, gehixio sakonduta, izan zitekela eleberri bat, favorez. Noizko nahi duzu. Galdera baino eskaera, ez da? Ikustut, horrelako ipui bat, azkenean edozein fikziok badu ere, ezakit, tortzen zaite burura, oreka mantentzeko jolas horiek, ez, nun jartzen duzun pieza bat abestea, eta ezakit zer, eta bat kendu ezkero erortzen diren, eta horrelako forma arraroa gelditzen den, ez da, nik uste ipuinek bereziki daukatela hori, ez, eta piezek, ongi edo gaizki nolabaiteko, politak izan edo itxusiak izan, baina nolabaiteko oreka ematen diotela osotasunari, eta zait iruditzen edozein ipuinetatik atera daitekenik novela bat, ez behintzat hau kontatzeko, beste zerbait kontatzeko, abia puntua izan daiteke, baina zait iruditzen denik luzatu eta laburtzea bezain ala balitz, hobe, baina ez zait iruditzen, baina eta ez dakit nobelarik etorriko den ere. Sentitzen dut, decepzionatu bazaitut, baina Itxaron beharko dugu, ez da? ez dakit. Apa, fikziotik izanik, ez fikziotik ere desente duela ematen du. Alegia, ez dakit zure biziaren berri, baina zenbat du Eiderretik honek. Susmatzen dut ama bazarela. Ez bazina ama izango uste alduzu bururatuko litzaizukela ipuin hau idaztea, eta bidena bar ere hemendik txibatu diate Hendaian bizi zarela baita ere. Ez bazina ama izango eta ez bazina Hendaian biziko fikzioa dela kontutan izanik, fikzio hau sortuko zenuenik uste alduzu? Ez dut uste berbera izan daitekenik ezer, baino ez bakarrik bi aldagai horiengatik, ez? Milioika aldagaik gurutzatzen gaituzte, ez? Eta horiek ere bai jakina eta oso importantea dira, aipatu dituzun horiek orduan, zenbat dago neretik, asko dago, beti ere kontuan izan da fikzio bat dela, baina beti ere kontuan izan da, nire barrutik sortu den zerbait dela, ez? Orduan, imposiblea da neretik ez egote, horrek ez du esan nahi autobiografikoa denik inolaz ere, ez da.
Baina bai, aldagai bat aldatzen duzun bakoitzean, hori, hau bera idatzi zamanu urtebete lehenago edo urtebete ondoren edo endaian beharrean hernanin, ere diferentea litzateke, eta udan idatzi parte, ez idatzen un bezala, idatzi zamanu negu betean, ere bai, eta idatzi, gauza asko gurutzatzen dira, ez, kontrola ezinak direnak, ez, orduan, bai, egia da, endaiak badu indarra ipuin hontan da liburuan ere bai, eta noski, han bizi nahi zelako ezagutzen ditut, bertako matiz batzuk, ez, biziko ez banintz edo maiz jungo ez banintz ezagutuko ez nituzkenak. Iruditzen zait ipuin hau ere idatzaitekela, kokatu daitekela beste edonun, eta diferentea izango litzateke baino, konta lezake, antzeko zerbait ere, nahi izan ezkero, baina, nasia izan naiz. Galdera bat, beira, niri iruditzen zait, Homero ezkeo edo Gilgamesh ezkeo, gaineantzeko guztiak ia lehendik dagoen ereduren baten gainean egiten direla. Literatura gehiena idazten da irakurketa baten gainean iruditzen zait. Orduan, hemen galdetu nahi nizuke bi gauza. Batetik, zuretzat ereduak nondik hartu dituzu, hartu baldin badituzu, edo kontziente baldin bazea hartu dezula. Eta gero bigarren galdera da, niri iruditzen zait, irakurketa baldintzatuta dagoela. Batez ere irakurketan sartzen da memoria baldintzatuta dagoela lehendik irakurri dituzunekin. Zeuk egiten dituzu konotazio guztiak. Bakoitzak irakurketan egiten ditu irakurketako konotazio guztiak. Alegia, literatura egiten du irakurriz. Baina hortan oso irakurketa hori oso baldintzatuta dagoela baita ere hizkuntzak baldintzatzen duela. Irakurri duzun hizkuntzak. Alegia, batzutan konotazio sistemak funtzionatzen duela ondo hizkuntza batean eta beste batean ez. Orduan, nahi nuke jakin ia ontarako eredurik euskeraz aurkitu duzun eta bestela ze eredu erabiltzen duzun edo erabili izan duzun ontarako. Ez daukat eredu. Behar bada datu batekin asko zer errezagoen daituko duzu galdera, ni itzultzailea naiz. Hortik hasi orduan. Gurekin Josu Zabaleta. Josu Zabaleta, pozten naiz. Ez dakit, ez dago eredu bat, gauza, aurreko erantzunaren antzeko zerbait erantzun diezazuke, eta aldagai asko daude, referentzia asko daude, Homero irakurri dudan bezala irakurri Stephen King. Nere bizan biak izan dira, adibidez, bi muturra aipatzeagatik oso importante. Stephen Kingek jakina badu Homerotik ere, aldrebesez. Auskalo, agian alderantziz hasi beharko nuke pentsatzen historia, ez? Eta mundua, euskarazko eredurik, ez dakit, subtestoan ulertzen dudanari erantzungo diot, erantzuna da ez. Ez dut. Ondo ulertua dut azpitestu hori. Netzako oso importanteak izan dira eta dira egile Amerikarrak, baina bai Kanadiarra, bai Ipar Amerikarrak, Estatuatuarrak, hobe esan da, Argentinarrak ere bai, dialogoei dagokionez asko ikasi dut haiengandik, edo badira nolabait ere erreferente, ez? Baina asko daude, ez dakit nire literaturgintzarako nolaiteko saltoan ez zeuden hain presente, orain gehiago daude, agian lehen europarragoak ziren, frantsesak aipan itzake, baina dialogoetan adibidez ez dute, nik ez dute horrela eredu hori, ez dago eredu bat, ez dago plantilla bat, ez dago, errazagoa litzateke, euki izan manu, baina ez dut aurkitu oraingoz, bururatzen zaizu bakarren bat, zuri.
niri emateko diot. Hain zuzen, iruditzen zait, gaur egun euskal idazleen artean eta behar bada dagoen problemarik handienetako bada eredu falta. Euskaraz eredu gutxi dago. Hizkuntzari lotu adiozu edo egitura literarioei? Ez que bia batera dihoaz. Bai. Ez dihoaz era bat, baina nahiko bat dihoaz. Bai, ados nago. Nik problema asko topatu izan ditut, hizkuntza ereduei dagokienean, ez, orduan, ez literaturan, ez zineman, ez telebistan, ez daukagu horrelako eredurik, beraz, oso zaila da, batez ere dialogoan, oso zaila da euskaraz dialogatzea modu erdi, natural, sinesgarri, kaleko batean, oso zaila, ez, nora zoaz, amezketara? Hartzera referentzia nundik, Goenkalen, nundik ateratzen dituzu, ez, literaturan ere oso eskaxak dira, eta egia da hor, itzultzaileek sekulako lana egin duzuela, zorionez, eta hortik ere asko ikasi dugu. Gero jarrituko. Ez que hain zuzen, zuk oraintxe bertan esan duzuna nora joango naiz amezketara, ez joan beharko litzake amezketako bibliotekako liburutara. Zoritxarrez ez? Esan ere, elkarrizketak, literaturako elkarrizketak ez du islatzen kaleko elkarrizketa. Segun ze hizkuntzatan. Hizkuntza batzuetan, bai. Askotan. Baina konbentzioa da, beti. Badago konbentzio partea, baina zuk hartzen duzu literatura frantsesa edo ingelesez idatzitako literatura estatu batuarra, eta oso gertu dago kalean hitz egiten den hizkuntzatik. Oso gertu dago, guk ez daukagu hori, hor daukagu handicap handi bat, noski gure egoera diglosiko tamalgarri patetiko honen erruz parte handi batean, baina naiz eta egon konbentzio parte bat, amildegi bat dago, euskal literaturako dialogoetako hizkuntzaren eta hemendik kanpora irteten baldin bazara entzute duzun, euskarazko dialogo baten artean. Eta ez dago gaina handia, frantsesez idatzitako literaturako dialogoen, nire iritzia hori da, eta kalean entzun dezakezunaren artean, naiz eta jakina konbentzio bat ere badagoen, eta tratu badago, paktu badago, irakurlearekin hori ere badago. Baina tamalez, iruditzen zait, gurean amildegi bat dagoela. Eske guri askotan iruditzen zaigu hortan bakarsan barra gehala, baina zoaz Frantzia pasatu eta zoaz Italira. Italian horik ez dago oraindik. Oraintxe ari da egiten italiano hizkuntza bera. Eta hango novelatan eta agertzen den solasa ez da kaleko solasa, ez da gutxiagorik ere. Segun ze literatura motan? Gehien itxuenean. Bai, ez dakit, ezin dut hainbeste esanik. Zute ezagutzen. Idaztea bera konbentzio bat da, ez da? Bestetik. Bai, hombre, jakina dena da paktu, bai, dana, ez? Baina, hombre, nik uste dut euskaraz idazterakoan, badaukagula hor, beste zerbait, hizkuntza normalizatu eta hegemoniko eta eskubide guztia dituztenek, zaukatena, ez? Eta badaukagu hori, eta horrekin lan egiten dugu. Hobeto, okerro, baina hori nik oso presente daukat idazten dudanean, batez ere dialogatzerakoan, batez ere ez dialogatzen dudanean. Bai, sentitzen dut, baina galdera pixka xumeago egin berko. Bere ikasle izendakoa naiz dut, maila hortan nago, ikasle maila. Ez, bakarrikan ez dakit inoiz idazterakoan pentsatu zenun ipuin hau irakurria izango zenik ahoz gora, eta iruditzen zaizun idazterakoan hori kontuan izan berdanik edo... Ez dute hortan pentsatzen, baina egia da zuzenketa prozesuaren parte batean ez dakite ahoz goran irakurtzen dudan, baina bai entzuten saiatzen naizela. Ez pentsatu ahoz goran irakurria izango dela edo irakurria izan beharko lukela,
baina pista asko ematen ditu. Ahozkoak da bain leireri entzunda ere konturatu naiz, ez ai, hemen igual koma bat, hau fuera, hau ez, pista asko ematen du da pixka bat ispilu batean ikusta bezala, ez, ahoz goran entzutea. Hemendik ez dut nire burua harrapatu etxean hori egiten nire testuekin. Eta beste pertsona baten ahotsan entzunda, beste ñabardura batzuk ikusten dizkiozu ipuinari edo sentsazioak? Bai, oso diferentea, ez? Nik buruan daukadan tonuaren eta Leirek irakurri duen moduaren artean matiz asko, ez? Daude oso... Bai, bueno, baina... Leirek irakurtzen duen, baina beste norbaitek irakurtzen duenean ere, eta esatezunean, hau esan izenun, hau esatezunean da beste irakurketa bada, ere, ez? Inoiz ez da zuk nahi zenuena, bakarrik. Inoiz ez da zuk nahi zenuena, beti da beste zerbait, ez? Eta hau txugoran irakurtzeak ere hori ekarri dit, ez? Gogora esan dut, pues, mira, tipa hau da, uste nuen baino majagoa, ez? Egin duzu niretzako izan diren ama, ez? Hola, bai, abegikorragoa, edo bai, ala iruditu zait oso ondo. Barkatu ez, zerbait ezan baldin badezaket, norberak testua idazten duenean, testuaren inguruko informazio guztia dauka. Eta azkenean pertsona horiek bere familiakoak bezalakoa dira, ez? Nonbait, berekin bizi da. Baina zuk hartzen dozunean hori hartzen dozu beste puntu batetik. Ez daukazu testu inguru guzti hori. Ez dago inungo momentutan gainera, horregatik esaten dut, dozein irakurketa da interpretazio bat, ez? Hau txugoran irakurtzea ere bada, ez? Oso ondo inungo. Bueno, eta izadik ama ingelestuen ere badu. Hau da, ipuina ingelesez dago, buktegin eta grabatua. Beraz, ñabardurak ezberdinak izango dira ingelesez. Nik ere badut galdera bat, simplea. Liburua atera zanetik, bihotzan dira, hainbat ipuin daude liburuan, da baina justu irakurri dugu bat, eta hori da itzulita hauena, baina ez dakit idazten dozunean irakurtzeko edo ez dakit testuak utzi behar dituzun denbora bat hoiek berriz ere zuzendut argitaratuak diren arte, eta horri igual sentsazioa daukazu, baina behin liburu argitaratzen denean, zein da ez liburu honekin ere geratu zaizun sentsazioa, osea, bi distantzia horietan bizi dozuna. Askotariko sentsazioak izaten ditut, ez? Testua ja erdi konforme gelitzen izenean testuarekin da ja bukatutzat ematen duanean, gordetzen dut eta handik hilabete batzuetara berriro hartzen dut. Hau da, bilduma honetan idatzi nuen azken ipuina eta dago argitalpen datatik oso gertu. Uste dut bukatu nuela irailean edo beraz hau izan da beratzen denbora gutxien utzi dudan ipuina. Orain entzun dudanean, espantu pixka bat sentitu dut, da pixka bat entzuten duzunean, hori orduan, uzten dut beratzen eta berriro hartzen dudanean, da pixka bat ez ezagun batekin berriro, ez, hartu emanetan, ezagutzen zen norbaitekin, baina denbora luzean berarekin egon gabe egontzaren norbaitekin berriro hastea bezalakoa, eta baina hor ere, badago este fasea, nun, astentzaran zuzentzen, eta txikitan esaten genunean, bezala, esdrujula, kolpetik zentzua galtzen duela, exactamente gauza bera, beti iristen da momentu bat, nun ipuinak ez duen inolako zentzurik niretzat, ez guztiz hori, hainbeste aldiz irakurri dut, eta hainbeste buelta eman dizkiot, ez dakit zer dioen, ez errez. Orduan hori ja da azken oso seinale txarra seinale txarra da, utzipakean, eta hori izaten da azken ukitua, esan dezakegun. Pixka bat, okitu arte ukitzen ditut, eta hori ez zait iruditzen ere ona
izan daitekenik, eta honietzaio hori gertatu horregatik. Izan zalako idatzi nuen azkena, eta orain entzun dut berriro, ez? Eta, bueno, beldurtuta hori izala pixka bat, bai. Opa, gaixo, arratsaldean. Gaixo, Ramon. Eta, liburu bat atetzen zuenean ipuinekin, ordena nola erabakitzen zuen. Nik ezagutzen dut gehiago musika mundua, eta adibidez hor, buelta asko ematen zaio horrei, eta egiten die saiakera desberdinak, eta frogak, eta ritmoari begira, eta bar. Eta berdin lan antzekoa egiten zu. Nik uste dut baietz, azkenean, behiratzen dira gauza asko, ez? Beti ere oreka, ez da gaur zenbat aldiz atera denitza ez, baina oreka bat, ritmo bat, eman nahian, adibidez hemen gainera nahiko deskonpensatuak dira ipuinak, luzerari daukionez, lehenengo ipuina oso luzea da, eta orduan, Martzune Olena edo azkena, ez? Eta gero hortik, nahiko argi izan genuen lehena joango zala, eta gero besteekin proeba asko egin da, baina bai, oso dialogatua baldin bada ipuin bat, ez duzu jartzen oso dialogatua den beste baten ondoan, ze bestela, litzen da, ez, eta gero besteak narratuago baldin badira, gaiek ere inporta dute, ez, zerri buruzari diren, tonuak ere inporta du, proba ezberdinak, baina, klaro, ez duzu irakurtzen aldiro. Igual disko batekin errazagoa izaiteke, azkarragoa delako, ez, joaten zara, hemen pixka buruan euki behar dezu, zer, eta orduan, nik egiten duana da, ipuin bakoitzari jartzeizkiot hitz batzuk, niretzako importanteak direnak, ez, eta laburbildu dezaketenak ipuina geruza askotan, teknikan, ikuspuntuan, tonuan, gaian, eta hor oreka bat, oreka imposible hori bilatu. Besterik ez badago? Bueno, jaun Andreok, Eiderren liburu hau urte betetze festan beste bi ipuin daude, kapitalismoa eta hirugarren oparia. Liburua eskuragai dago boktegi.eusen, hortik deskarga dezakezue, eta beste liburu eder asko daude, esaterako Josu Zabaletaren itzulpen eder bat, eta bideo elkarrizketak ere badaude, esaterako Eiderrekin, audio grabaketa batzuk ere bai, beraz hori guztia aprobetxatzera animatu nahi zaituztet. Eta eskerrik asko Ramon Zabalegi, azal eder baino ederragoagatik, eskerrik asko zure, Eider zure literatura zoragarriagatik, eta mila esker anitz Leire zure erakurketa unkigarriagatik. Hurrengo arte eta mila esker. Agur. Bai, berrogei pertsona edo, beraz ondo.